Gernika rugby taldeak entrenamenduak hasi ditu eta aurre denboraldirako preparatzen ari da. Hain zuzen ere, ohorezko mailan jokatuko du oraingo urtean eta talde gernikarraz dena espero da. Azkenak inkorporatzen Agustin Tomas Berali eta Ibon Undabarrena izan dira. Eta hauek ondorengoekin batuko dira taldean. Iker Olaeta, Andoni Larrabeiti, Jon Aboitiz, Eneko Gorostiza, Pello Urrutia, Andoni Martín, Agustín Foruria, Eder Martínez, Carlos Zabala, Ibai Bilbao, Gaizka Iturriaga Etxebarria, Juan Bautista Arranz, Fagu Maloi eta Estanislao Rentel. Horrez gain, Ibon Undabarrena, Gabino Martínez, Ander Arantzabal, Gontzal Urio Navarretxea eta Eduardo Maidagan egongo dira teknikari eta fisio bezala. Beraz, Gernika rugby taldeak aurre denboraldia hasi du eta aurre denboraldiaren ostean ohorezko maila hasiko du Espainiako rugby talde garrantzitsuenekin batera.